Kaixo eta ongi etorriak hitz eta pitz saio berri honetara. Saio honetan gure herri, auzo eta hirietan dauden borrokak mahaigaineratzen saiatuko gara, bi asterik behin antolatuko ditugun solasaldietan. Gaurkoan emakumeen etxeak ezagutu nahi ditugu. Badaude emakumeen etxe batzuk Euskal Herriko hainbat zokotan eta beste asko proiektuak dira oraindik. Eta horretarako gurekin gaur Tantaka Telebistan hiru lagun ditugu. Marta Perez, Galtzagorri taldeko feminista kidea, Leire Amarika, Marienea Basauriko emakumeen etxeko kidea eta Itziar Gandarias, Euskal Herriko emakumeen mundu martzako kidea bera ere. Kaixo hirurei. Eta kaixo, bueno, kaixo. Bai, eta eskerrik asko etortzeagatik. Zuri. Bueno, hasteko, esan dugu, badaudela emakumeen etxe proiektu batzuk, ez? Ez daudela emakumeen etxe guztiak eraikita, sortuak Euskal Herrian. Koloretxe proiektuaren inguruan hitz egingo dugu, bai? Zure kasuan Marta, Galtzagorri taldeko kidea zara, bai. Eta koloretxe proiektua duzu eskuartean. Zer da koloretxe? Bai, berez hori proiektu bat da, da Bilboko Goiko auzoetako Bilbao La Vieja, San Francisco eta Zabala zonalde hortan, zonalde horretarako Galtzagorri talde feministatik sortu den proiektua. Ez da soilik gurea, hau da Galtzagorrik nolabait bultzatu duen proiektua da, baina gure asmoa da hiru auzo hauetarako emakumeen etxe bat sortzea gure Bilbo maitagarri honetan, non ez dugun emakumeen etxerik ez da antzeko gauzarik ere, ez holako tresnarik ez ditugu. Eta bueno, egia da Bilbo mailan horrelako eskaira bat bazegoela mugimendu feministatik, hau da ez da lehenengo aldiz Bilbon emakumeen etxe bat eskatzen denik, baina bueno, guk egia da gure auzotik, gure auzoetatik, ez gure espazioetatik, hasi gara lanketa hori egiten eta bueno, hortik sortu da, hemen daukagun proiektu polit eta potolo hau, nolabait gure zonaldeko emakumeak saretzeko eta egun bizi dugun egoera irauli nahian, bitartekoren bitartez, ez? Bitarteko honekin egoera aldatzeko nahian, eta hori da koloretze, ez? Emakumeak saretzeko, konektatzeko eta gure bizi baldintzak eta zonalde honetan bereziki buelta bat emateko, ez? Egoerari. Bai, Marta, aipatzen zenuen Bilbo polit honetan ez dagoela horrelako etxerik, emakumeentzako etxerik. Nola sortzen da emakumeen etxe bat izateko ideia, proiektua? Zein da hasia, ez? Zu, Leire, Amarika, Basauriko emakumeen etxeko kidea zara, partaide zara, bertan militatzen duzu. Nola sortzen da, zergatik? Bueno, zergaitik. Hori ez da egun batetik bestera lortzen den kontu bat. Basauriko mugimendu feministaren aldarrikapen historikoa izan da etxe hori. Eta gaur egunean Marianea etxea egoteko lorpen handiak izan dira hor bidean. Eta orduan igual bai egin behar dugula lako ikuspegi historikotik begiratu, ez? Joan behar dugu pasaden mendera. 70. hamarkadaren bukaeran, hor hasi ziren familia plangintzak edo planinak, eta hor aitzindari izan zen Basauriko emakumeak, hor ibili ziren, eta lan handia egin zuten. Laburbiltzeko lan, ez dakit, emakumeo gero gorputzara erabakitzeko askatasuna dela, sexu eta reprodukzio askatasuna, hau da, informazioa emateaz gain garai hartan etzegoena, laguntza handia izan zena. Hortik abiatuta, emakumeon informazio bulegoa sortu zen 1989an, horrek esan nahi du gaur martxan jarraitzen duela, 30 urte daramatzala horretan, eta hasiera izan zen, urte horretako martxoaren 8an, Basauriko emakumeen elkartearen eskutik, zabaldu egin zuten, eta kudeatu, proiektuan lan egiten hasi, eta auzolanean jardun zuten. Auzolanean, imaginatu nola, ez? Altzen guztia eginez, indar izugarria beraien artean, ze bestela horrelako proiekturik ez duzu aurrera ateratzen, atrabezak ez urte batzuetan, baina ez, hainbeste urtetan. Eta horrela jarraitu zuten, 2003 arte edo, diru laguntza txiki batzuk jaso zituzten garai hartan,
eta 2005an bueno, lehiaketa publikoara atera zen, bai? Eta arrezkero, bueno, pues jarraitzen du eta gaur egunean ere Basauriko emakumeen elkarteak kudeatzen du. Jarraituz holan elorpenekin, pues ezin dugu astu EPA edo helduentzako hezkuntza hori da. Lehenengo horre talde feminista bat izan zen, eta izan zen lehenengo tokia, lehenengo eskolak emakumentzako zuzenduak alfabetatzeko. Eta bueno, hezkuntzatik mugituko gara, hain famatua den hori ez, Basauriko emakumeen, 11 emakumeen epaiketa delakoa, hor ere Basaurik lan handia egin zuen, lan handia egon zen, holan laburbiltzeko hitz gutxitan, gogoratuko dugu 1976an epaituak izan zirela emakume batzuk abortatzagatik, emakume langileak ziren, ekonomikoki baldintza gutxi zeukatenak, informazioare gutxiago antisorgailuetarako antisorgailuak ezinezkoak ziren eta garai hartan erabakitzea abortatzea, ez zer izango ote zen hori, ezta? Alde batetik legez kontrako kontua eta beste alde batetik gero emakume modura autoinkulpazio hori, garai hartako kristautasunak eta gure mentalidade horrek suposatzen zuen guztia. Bueno, baina aipatu nahi dut Basauriko 11 emakume epaitu hoiek, bueno, gizon bat ere egon zen, mediku bat ere egon zen. Ze nire ustez hori izan zen halako gune edo une historiko bat feminismoaren baitan. Ze horri esker, nik uste dut, hori izan zela mugarria feminismoa lan egiten hasteko abortuaren legeztatzearen prozesu horretan. Eta Basaurin gertatu zen, baina hori estatu mailan batez ere Bizkaiko emakumeen asanbladatik ere egin zen kanpainari esker ere, bai? Hor, bai. Jarraitu dezakegu, eta aipatu ditut emakume langileak ezin dut ahaztu, Basauri leku industrializatua dela, eta hor Firestone deitzen den lantegi batean, 1972an emakume langile batzuk, orduan izan ziren, laurden bat izan ziren emakumeak, bai, langileen laurden bat. Soldatetan 140 gutxiago kobratzen zuten, eta egoera horretan salaketa bat jarri zioten, bai emakumeek eta bai gizonezkoek, enpresari. Eta lorpen historikoa izan zen, ze irabazi egin zuten, bai. Orduan langile mugimenduaren aldetik, emakume langilearen mugimenduaren aldetik ere, bueno, pues hor. Eta, bai. Bai, nik itziarri galdetuko nahiko nioko, eskerrik asko, horre Leirek egin digu ez, atzera eta begirada historiko hori oso interesgarria ez, orain ikusten duguna komunikabide handietan bada feminismoaren olatu hori, baina azkenan hor inurri lana atzetik dago emakumeen askorena, eta nik uste dut Basaurikoa eredugarria dela, zentzu horretan. Eta itziarrek aurpegia jartzen zuen, zuek aipatzen zenuenean Leire, nola helduentzako hezkuntza zentro horretan sortu zala talde feminista bat. Irakasle feministak izan ziren sortu zutenak klaseak emateko aukera hori. Hori da. Orduan, zentzu horretan galdetu nahi nizun itziar, emakumeen etxe batek zenolako gabeziak okupatzen dituen, ez? Edo zenolako gabeziak konpondu nahi dituen, ez? Zube bai militantea zara mugimendu feministan? Bai, bueno, nik uste dut gauza asko, ezta? Aipatu dutenez, baina bai azpimarratuko nuke, bueno, bi gauza. Alde batetik nola emakumeok orokorrean beti egon gara eremu pribatuan, bai? Eta orduan nik uste dut, bai, Virginia Woolf esaten zuenez, gure kuarto propioa behar dugu, eta kasu honetan gure kuarto kolektiboa, bai? Orduan, alde batetik bai da, esaten dugunean kaleak okupatzea, baina baita ere espazio publikoa okupatzea, eta bai behar dugu eremu pribatu horietatik ateratzea, eta lekuak izatea alde batetik saretzeko, eta haiek esan duten bezala, nik esango nuke ezagutzeko eta errekonozitzeko. Hau da, beti gaude esaten emakumeak oso anitza garela, baina anistasuna ez da erresa, eta anistasuna implikatzen du konturatzea, hori, sujetu feminista hori edo emakumeak esaten dugunean, hor anistasun eta
bizipen eta desberdintasun asko ditu. Eta orduan nola eraikitzea etxe bat, no? Ni gustatzen zait Audre Lorde esaten du desberdintasunen etxea. Aman komuna bada etxea, ezta? Baina hor bai, nola jartzea ere bai, ba hori, ba behar desberdinak izango ditugu. Gogo desberdinak, nahiak, proiektuk, baina hor zoru komun batean etxea izatea pixka babesten duena eta bueno, ba hor elikatzea eta bueno, batez ere nik uste garrantzitsua da presentzia eta emakume desberdinak elkartzea, ezagutzea eta hortik bai errekonozitzea. Emakumeen etxeak badira orduan, ez, topagune azkatzagiak, esan genezake. Bai. Orain bideo bat ikusiko dugu, urriaren 22-28 bitartean, emakumeen mundu martxak nazioarteko topaketa egin zuen Bilbon eta aste osoan zehar ekintza ezberdinak antolatu zituzten. Horietako bat San Francisco auzoan eta koloretze proiektua oso presente egon zen. Bertan tantaka izan zen. Bueltan gaude berriz ere, Marta, irudi hauek ikusita galdera bat, derrigorrezko galdera bat egin behar dizut. Zein nintzen da auzoaren erantzuna, kasu honetan, koloretzeko proiektuaren kasuan? Bueno, ba, egia esan guk ez genukan ere olako aurreikuspenik, ez? Eta ia da lanketarekin hasi ginenean, guretzako oso importantea zen, hain zuzen ere, Itziarrek aipatu duen anistasun horri erantzutea, ez? Zerbait badago berezia gure auzoetan, da hain zuzen ere, ez? Ba, jatorri ezberdinetatik gatozela bertan bizi garen emakumeok, hizkuntza ezberdinak erabiltzen ditugula, kultura ezberdinak, hau da anistasun, bueno, anistasun funtzionala, anistasun sexuala, hau da, hor daukagu, ez? Kriston lorategi polita. Orduan guretzako hasieratik nahiko handikapa handia izan ez gelditzea gure betiko txokoetan, ez? Ba, ez dugu egingo emakumeen etxe bat feministontzako edo, ez? Baizik eta bueno, ba gure osoetako emakumeek ze beharrak dituzten. Eta saretze horretan guretzako oso garrantzitsua izan. Eta hor, egia da egin izan ditugula bi jardunaldi, 2016 urtean eta 2017 urtean. Lehenengo jardunaldia gehiago zen, bueno, ba, iritziak jasotzeko, beharrak jasotzeko jardunaldi bat. Eta horretan, egin izan genuen izan zen jardunaldien aurretik lanketa berezitu bat auzoetako hainbat emakume taldeekin pentsatuz, zaila izango zela beraiek olako jardunaldien espazioetara hurbiltzea, ez? Bueno, ba, hor, kultura ezberdinetatik eta gure bizitza ezberdina izan den heinean, ez? Ba, hor, ohitura ezberdinak ditugu jardunaldietara jotzeko, ez? Eta, bueno, guk aurre ikusten genuen hor, ba, zailtasunak egongo zirela. Eta kriston sorpresa polita hartu genuen lehenengo jardunaldietan tailer batzuk egin genutelako aldez aurretik iritzi horiek jasotzeko eta ideia horiek jasotzeko hain zuzen ere olako txosten polit bat osatzeko proiektuarekin, baina gero jardunaldietara ere joan izan ziren, ez? Hau da, anistasun hori ez dugu soilik hemen edukietan
jaso, mm-hmm. baizik eta gero ere nolabaiteko, bueno, ba, espazio publiko horretan ere ba, lortu zen hori jasotzea. Hori 2016 urteko jardunaldietan. 2017 jardunaldiak ja nolabait zabalagoak izan ziren, Bilboko mugimendu feministako hainbat lagun hurbildu ziren, eta auzoko taldei ere nolabait zabaldu genien, mistoak izan ziren, lehenengo urtekoak ez, eta hor nolabait guk ere bilatzen genuena zen, bueno, ba, neurtzea, ez? Mm-hmm. Ze puntutaraino hau, gure ustez ezin da izan soilik emakumeon proiektu bat, argi eukita protagonistak eta espazioa bera emakumeontzako dela, baina gure ustez izan behar zen auzoa aberastuko duen proiektu bat ezinbestez, eta gure auzoetako ba, bizibaldintzak eta egoera hobetuko mm-hmm. duen proiektu bat, ez? Eta bueno, ba, zorionez, erantzuna oso positiboa izan zen, eta ikasturte honetan gainera jasotzen ari gara, ez? Ba, ibili gara olako manifestu moduko batekin, auzoetako taldeen artean mugitu duguna, gure auzoak, bueno, gure auzoek daukate bizitza soziala handia, talde pila bat mugitzen dira Bilbosarra, San Francisco eta Zabala artean, eta boa, itzela izaten ari da jasotzen ari garen babesa, beharra, hau da, taldeen koordinadora berak ere nolabait planteatu du, hau, bueno, ba, behar lehentasunen artean, ez? Eta inkluso udaletxearekin egon den elkarrizketetan, bueno, ba, beraiek ere, bueno, gu ere horren parte gara, ez? Baina, bueno, beraiek ere nolabait mahaigaineratu dute behar hau. Orduan, alde horretatik, pozik, ez? Ze ez da, ja, lehen esaten nuena, ez da Galtzagorriren proiektua, baizik eta gure auzoetan, bueno, ba, mahai gainean dagoen lehentasun bat. Mm-hmm. Pentsat, talde sozialei ba, dagokion mm-hmm. puntuan. Hor, Martak aipatu du aniztasuna, gure auzoen aniztasuna, herrien, airien, esan dezakegu baita ere. Itziar, zentzu horretan, etorkinak aipatzearen, matxistagoak dira, zen horako genero harremanak sortzen dira horrelako auzoetan, horrelako aniztasunarekin? Bai, hori asko entzuten dugu eta nik uste dut bada igual mito bat, ezta? Edo lako bak, no, oso edatuta dauden bueno, bai, aurreiritziak edo ez dakit dola esango nuke. Nik uste dut bueno, feministok beti izan dugu patriarkatua dagoela, bueno, estrukturala dela eta bueno, ba, leku guztietan funtzionatzen duela. Gero bai, ikusi behar dugu ba, ez dela berdina segun eta kontestua nola funtzionatuko duen, ezta? Mm. Orduan garrantzitsua da ba ikustea patriarkatua ezin dugu bakarrik ikusi, baizik eta beste no dominazio batzuekin uztartu behar dugu, hala nola, ba, kapitalismoa, kolonialismoa eta horrek bai suposatzen du ba emakumeekiko ba zen nolako egoerak no dituzte eta zen nolako erantzunak albiratuko dute, hau da, pobrezia oso garrantzitsua da. Ikusten badugu balekuak non ba hezkuntza maila ba bajua dela, ba, no? Hor kapitalismoa eta kolonialismoa dagoelako, ba horrek eragina izango du ba zenolako jarrera matxistak izango diren. Orduan, nik uste oso garrantzitsua dela orokorrean, no? Hauek direla ez dakiz zer, ba ikustea edonon dagoela. Baina, bueno, ba, testu ingurua kontutan hartzea, eta ezin dugu, nire ustez, no? Eta hori bai da, bueno, intersekzionalitate, eta, bueno, ba, gaur egun, bakarrik ikustea patriarkatua. Mm. Behar dugu, bueno, ba, no? Ez bakarrik betaurreko boreak, baizik eta beste betaurrekoak, bueno, errealitatea konplejua delako, eta, bueno, ba, oso ondo ikusten dugunez, eta gu bai pasaratzen ari gara, ba, nola, dominazio sistemak, no? Bueno, ba, elkartzen direla eta eragina dute gure gero gure gorputzetan, no? Ze batzuetan igual hausnarketak hauek geratzen dira oso airean, baina guk bai planteatzen dugu, no? Gero hori nola islatzen da eta ze eragina dauka gure gorputzetan, gure esperientzetan eta egunerokotasunean. Mm-hmm. Bueno, amaitzen goaz, azkenengo galdera botako dut Leireri, nahi zuzen ere. Bai. Leire, azkenan zeuek mugitzen zarete, ez? Auzo herri bateko edo hiri bateko mugimendu feministan. Nolakoa da harremana? Zer nolako harremana aukazue ba, maila nazionalean, bilgune feministakin edo munduko emakumeen martzarekin? Zer nolako
hartu emana, zenolako ekarpenak egin diezaiokezue mugimendu feministari orokorrean? Bueno, pues herri bateko mugimendu feminista moduan, pues beti existitu da koordinazioa, ez? Eta garai batean, ba, Bizkaiko emakumeen asanbradarekin koordinazioa ba, izan da. Eta gaur egun ere jarraitzen du. Abortuaren gaiarekin lotuta hainbeste ekimen egin ditugu elkarrekin eta hor Basauriko emakumeok ere asko mugitu gara, ekintza asko egin dira Marianeatik eta nik orain gogoratuko dut lan, ba, oso zuzenean bizi izan dudalako, oso denbora gutxi daramadalako historia honetan eta ba bihotzeraino sartu zaidalako, ez? Eta nik uste dut hori dela honen azkenean adierazteko zer sentitzen duzun. Bueno, ba, urte honetako martxoaren 8an, ba, esan dugu Bizkaiko emakumeen asanbladarekin zer nolako harremana. Bueno, pues hor, kide batzuk joaten ziren Bizkaiko asanbladara, ba, emakumeen asanbladara, gero, ekartzen zuten informazioa eta bertan eskualdeko asanblada egin genuen. Bueno, asanbladak egin genituen. Eta hor izan zen niretzat euskerak eraman ninduen Marianeara, bai? Feminismoa bertan betaurreko moreak jarri nituen, lehen ikusten ez nituen gauzak hobeto ikusteko. Oraindik miope handia naiz, bai? Baina bueno, esan nahi dudana da koordinazioa hor dago. Bilgunekoekin ez daukagu holan zehaztuta koordinazio plan bat. Baina zerbait antolatzen dutenean, bide lagun gaituzte, hor gaude, bai? Eta hor egongo gara, saretzen eta lanean. Eta bueno, ba, emakumeen mundu martxarekin, egia esan, jente asko mugitzen baldin bada ere Marianean, oso gutxi daude gauza guztiak eta pues, asanblada guztietara eta leku guztietara mugitzeko. Orduan, lehenesten dira, zer egin behar den edo lehenesten da, eta bai, badago harreman bat, joaten gara, baina gogoratuko dugu Basauritik duela 3 urte pasatu zela, eta hona ez da, herria implikatu zen, aneon zen, etxean, hartu genituen, Ez dakit itziar zerbait egitu nahi baduzu, harreman horretaz? Ez, bakarrik hori, no? Ba, nola mugimendu feminista gaudela zaretzen, no? Eta hor ikusi dugu martxoak 8, no? Eta greba feministan zenbat emakume anitzak bildu genituela. Mm-hmm. Eta nik bai azpimarratuko nuke urrengo martxoak 8-rako erronka bat dela ba, emakume gehiago, no? Hurbiltzea, emakume desberdinak ere bai sentitzea, no? Ba, deituta mugitzeko eta ikusi eta gure bai, no? Hor lan bat egin behar dugu, ba, aldarrikapen desberdinak eta aldarrikapen guztiak batzeko eta orduan bueno, ba, nola saretze hori bada egiten ari garena, baina beti ere erronka, ezta? Mm-hmm. Bueno, ba, erronka hoiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Mila esker Itzi, Leire eta Marta. Marta, sorte hon. Bai, Kolorete proiektuarekin eta ea lortzen dugun, ez? Euskal Herria emakumeen etxe bihurtzea. Nik uste dut hori dela guztion erronka baita ere, zuena bakarrik gizonena baita ere eta zuei. Agur, eskerrik asko gu jarraitzagatik laster arte eta gogoratu bi astetan behin Hitz eta Pitz tantaka telebistan.